Bai. Orain, instrumentuen entzunaldia izango dugu, eta hainbat instrumentu ezberdin entzun eta ikusiko ditugu. Espero dugu entzuketa gozatzea eta gogoratzen dizugu isiltasun osoa behar dugula. Hasteko, Allen Patusek ACC taldearen Thunder kantaren zati bat gitarra elektrikoarekin interpretatuko du. Txalo bero bat!
Irune Andereñoak pianoan The Elk Escapes en variazioak interpretatuko dituzte. Txalo beroa! Eta Dunolondo pianoan ikusi mendizaleak interpretatuko dute. Txalo bero bat! Oye! Naikute gero! Fernandezek biolinan, Eider Jerga pianoan eta Aitor Aizpuru bombardinoan Elvis Presleyren Love Me Tender interpretatuko dute. Txalo bero bat!
andereñoak pianoan Beethovenen 9. sinfonia interpretatuko dute. Txalo bero bat! Eta Irun andereñoak pianoan lauteiatu interpretatuko dute. Txalo bero bat! Iker Larrauri Trikirizan bi kanta interpretatuko ditu. Beti Eskabak Kentzen eta Adelita. Txalo bero bat!
Agur! Orain instrumentu entzunaldia izango dugu, eta hainbat instrumentu desberdin entzun eta ikusiko ditugu. Espero dugu entzuketa gozatzea, eta gogoratzen dizugu zitzatzen osoa behar dugula. Hasteko, Alen Pazosek ACS taldearen Thunder kantaren zati bat, gitarra elektrikoarekin interpretatuko du. Txalo bero bat! Pianoan The Earth Escapes en variazioak interpretatuko dituzte. Txalo bero bat!